Orain arte, ikusi dugu sistema ekonomikoa zer den eta nola hazten den. Baita, merkatuaren funtzionamendua nolakoa den. Eta zer merkatu mota ezberdin aurkitu ditzakegun sistema ekonomikoen barruan. Dagoeneko, badakigu, ekoizpen eta banaketa sistema ekonomikoaren funtsezko jarduerak direla. Baina, zenbaitetan, prozesu hauek ingurumenean eta gizartean eragin negatiboak izango dituzte. Merkatuak ez dira beti onuragarriak. Horregatik, gai honerako bideoetan ikasiko ditugu merkatuko hutsegiteak zeintzuk dira. Chernobyl edo Prestige izenak aipatzerakoan zer etortzen zaizue burura. Hurrengo bideoetan galdera hauei erantzuna emango diegu merkatuaren hutsegite bakoitza aztertu. Adi egon, hemendik aurrera dagoeneko ikasitako kontzeptu asko aplikatzen hasiko gara. Beraz, beharrezkoa bada berriz ikusi aurreko gaietako bideoak. Besterik gabe, hasiera emango diogu merkatuaren hutsegiteen gaiari.